Atletikek itxuraz badauka indarra, 11 lehoi dira kasta eta garra, Bilbon dagoeneko prest dute gabarra, ez irabaztea da nahi nuken bakarra, ez irabaztea da nahi nuken bakarra. Giro bikaina daukagu hemen, ez aldeguna baria, gustora joango naiz etxera, naiz ez eraman saria. Bizitza hontan dena ez delako, beltza edota zuria, hemen egona sari bat degu, horixe da gaur egia. Munduan baditugu gerrak eta arma, eta ezin konpondu dezakegun drama. Naizta haundi xamarra den igual zama, ea zerbait konpontzen kapaz den Obama. Nere bizitza da bai, nahikoa gogorra, ezin kendurik nabil, kutxarekin zorra, ikaragarri goda, ia zeuri borra, dena bidaliko detnik, oraina laborra. Oraina laborra. Abertzaleak denak borrokan, eta elkarri begira, ta bitartean Euskal Herrian zerbait aldatzen ari da. Bide hortatik ez direlako iritsiko ez urrutira, soluzioak galderak bezala oraindik airean dira. The answer, my friend, is flowing in the wine, oraindik airean dira. Aurrekon deitu nion, aupa Zapatero, kargua mantentzeak ni jartzen nau bero, PSOEren karneta zinez dut espero, benetan nahi naiz ez nagola ero. Euskal Herrin hainbeste indarreta sasoi, naiz jan behar ditugun horren beste marroi. San Gil, Juan Carlos Díaz, Zapatero, Rajoy, guk ez tegu bukauko guzti hauen morroi. Guzti hauen
azken aldian nabil nahikoa erretan. Faktura zarrez daukat beterik karpetan, baina golpen pagatu behar det hipoteka, loterin boletoa bai dauket gordeta. Bai dauket gordeta. Aldirin orain izan berri dut, nik egundoko problema, eskalopea atera dute beteaz platera dena, hori delako gorputzarentzat, dagoen droga honena. Patata gutxi jarri didate horixe izan da pena. Patata gutxi jarri didate horixe